Kaixo beste aste batez... Bueno, ikusten bezala... Paketea jatu zait. Aurreko blog ikusten bazue bakizue eskatzen dira gauza batzuk jo gaiteko. Así que jaiatu zait paketea. Aurreko astean esan, bai, agerran egitetan. Enun ez dagoen batean. Baina, bueno. Ja, hemen daukau. Así que, hoi, irekitzuken bitarten. Esan duzuet, atzen gazera grabatu, izan zen edizio guna, osea, gaur, aste batea bat bloga, atze iratzen izan zen, osea, bueno, atze egon berez oino pribatu nutzen nun, gaurko programatu nun, eta, hoi, bazoazteak pixkanaka. Eta, hoi, bueno, sin más, atzen gura termina izan bezalako, así que gaur azte bloga berezte. Vale, a ver, lehenengo ladrilloak zelako lau eskaterete, ladrillo behar haukat nik, así que mendozko lau ladrilloak oso ondo. Kalitatea ona bat, Goral Express. Eta berez, hemen. Masajeatzeko pelota, o ez dakit nola ditu honi. Zegoetan, eta online. Da, pelota bat pintxitokin muskulatatik tala pasatzen zuen, berez. Askatzeko balioguna. Orduan bai, pixka txikia dara zaiten, no esperen txikia, baina bueno, ondo, osea, funtzio bat atzeu. Osango nuke. Bai, funtzio bat atzeu. Así que... Jo gaiten, az gaitezke... Binaturako. Aber gauza bat, aztuitza eta bat, nik gaur asteartea gorputz teknik deukiet asignatura jo gaite deun atala, eta grabatu indetzati bat, así que jarri muizuet. Osea, ikusi, enau guztiz recto, baina vertikala bat indetak bastante recto jartza lortuet, así que... Madre. Soltando el aire, bajaré los pies por detrás de la cabeza buscando suelo o soporte. Pero la cosa es que... Behar bada, gure listua alferekako izketatietan xautzen da. Behar bada, ez gara azalekoak. Penetrazioa maite dugulako. Behar bada... Ya está. Vale, bueno, berriz zehazten zure batetik hitz egiten. Ikusi zuena da, dantza nazioarteko egunera da, Piriako 29 entzatu erdo museo diferentzat dela nire karrerakok, nire kurtsukok, bueno, urtetenak, dantzako denak. Eta, basikamente, espazio sonoro izangoa, dantza manifestu batzuk gure hotxekin. Eta, pues, grabatzea junga gaur hotxoiek, 3. mailako grabatu ditubla, pasoan nire klaseak. Así que hoxe, guen jabaz kalduet eta Tolosan hijoa sobrebila, así que kontatuko izuzamuz ditu bilketa. Bueno, ya Tolosan gaude, ya sobratzuk bitu diteu. Ez dago zango zema, igual txusigatzea zema diru. Ez izan. Ogia da, sobrea jasotzeko momentua inkomodoa da, usteko. Apa, eta astea. Ai, ez dakitzen, bueno, en fin. Sin más, sobratzuk bitu diteu. Ne. Eta bueno, hoxe. Bueno, ya está, bukatu deu. Lehen da batzuk falta zezkigu. Pasako naiz bihar. Bai, zen, ibilbotik naiz etorriko berez de bihar. Gaina bihar ezin dut. Así que bueno, bihar pasako, baina ondo.
Osea, ez da izan urte bat diru asko bildu duna, baina lo bildu dugu, zoze, así que eskerrik asko, euskal kultura, eta euskal dantza, eta erromeriak, besteagatik Tolosako denda edo komertziok. Kaixo berez da ascensoretik, bueno, ja, gaueko 11:30 dira. Sobrek bilduta gero jungea ensaio kideula, euskal dantzakoa, eta hoxe, gero hartu eta marretan autobusa, sakorrik ajo naiz Tolosatik Donostia kotxen, aitak eman naula, eta usaietua, eta mairu gaur, soberezta eta laur den dazkeneko metroa eta mazazpi, eta barrietua eta mairu orduan ez da korrin behar izan, eta jatu naiz, azkeneko metro, esike ja, etxea biden. Zepintak esnatu errenago, da osteguna martxoko gehi, eta esan guzue, zobatzabe klasen, grebe eguna dalako martxoko gehi. Beraz, hoi, diagoizeko 9:30 marrak inguru, eta ingoteka dagoen bazkere prepatu, leka batzuk. Eta gero goaz manifestazioa eta gero bilera bat daukat, así que bazkere indotzikot. Eta laganifatik bilera jazutaren, dazu gero bileratik etxeak etzakon, izan bai alaia ordu biterdi, boaz jartzen ez zuzenen. Lekak, mundu guztiak baina izan zuen nik lekak daitzeo, bale? Eskolan lekak erakutsi zeten izena zuela, eta, leka bezala ez hau ditut. Eta bai, horra guzti ditut. Hasta bai izaten pixkat mierdita, berriz da. Nahiz egiten ez berazia, baina asteburun, hau da, bihartik aurrea, bai daukat beste plan bat asteburako eta dala Bartzelonako dantza talde bat dator Tolosa, elkartruke bat imar dugu. Eta orduan asteburuntan behi datu zonean, eta gero guaz bultaren zakin Bartzelona. Así que hoy, eriotzen izate berezea. Así que hoy, asteburu pasadukot behekin, así que zoze, interesgarriko izango, asten zeharko baino. Eta hoi, zoze hori esan barron, gaurko planina, gaur dukat, hoi bazkaltzen, eta azkalta gero, ni goaz, Barakaldoa antzokia, ze laugarren mailan itea montaje bat, hau da, obra bat ekartzeko koreografo gonbidatu bat, eta obra bat montatzea, sortzea, zerotik, ordu erdiok duetan gurukoa, eta gero astrenjatu itea, zegize, konpaino baten modu funtzionatzeko. Eta gaur estanatzeko laugarren mailako behar obra, Blanco Furioso, Basazuria. Así que bastante pinto ondoka gaino, ikusi duten bideotik dala, así que ikusteagoa zoi. Eta gero deustuko jaiak dian ez da segurontaren ezen ez gehatzen, eta aurrekoan ez zenitzen ez zion, gaur jungo gea pixkat Antonio Jekiegi da hola, eta hola, Blanco Furioso ikusita gero, horre jungo gea, eta zazartu eta etxe. Osea, farra intentzio gutxi gaur baita. Baina, bueno, aurreko esteguna baina interesgarri bada bintzat, gaur. TikTokin itzin dezontaz, ez badezu jarraitu, por cierto, paréntesis. Eskerrik asko, lehenengo bideon inoterin blogen eman zineten babes guztiagatik, osea, benetan, eta maitasuna, 10 piko like, 700 piko ikustaldi, flipatzen, osea, benetan, flipatzen zenbakiekin. Bigarren blogak ez duen besteko arrakasteuki. Dijoa, 100 piko ikustalta noendik. Baina, bueno, bintzat, egunea aiatu nahiz, osea, ez dela gutxi. Eta 25-26 arpide dun dauzkat, así que, bueno, enez kejatzen, lekak ja moztuta.
Eta hoi, esan barrona, zazpirondatik ikustaldi ukizitun, eta azkat hogeitapiko arpide duen bakarrik. Beraz, eskatu nahi zuetena da, mesedez, arpidetu, bale? Ese, arpide duenetan eta jatu, aderra jatzen ezen. Bloga gontaben ez dut uste jatu, ez dut ziruro, eta magoz gehiago ez dut uste. Baina udarako, nahi dut, arpide duenetan egon, eta berrortze dut, bale? Eta dut puso eixe. Eman babes asko, zabaldu... Azkenen, nik habite, gusta ez aitelako habitea, noski, baina baita, ni oso fanen ez blogana, asko ikustet bihar, asko kontsumintzet, fizpi, Raquel, dala, Reyes Superikeko aurkezetako bat, neska, bloga doka, bere bloga kontsumitzet, Iban Garzian bloga kontsumitzet, Álvaro Mateu dala, blogak ditun beste bat oso goia baita. Baina, claro, denak erderaz, ez zaten hon. Jendeak ikusitu blogak erderaz, euskeraz, erderaz, inglesez. Eta euskeraz ikusi nahi ditunak, ez dauzka. Eta esan nun, nahi hau gustatzea iritea, guaz eritea. Blogak euskeraz. Eta mentxe. Baten bat badao, daude Iruñenak, Arkakusonak daude. Baten bat, gero amets dao, ametxek ite zituen bidaian daula blogak, teitu. Eta, baina konparatuta eskaintza oso gutxi da, arduan pas. Nahi zuen entzun pertsona bat euskeraz bere bloga egiten, mentxe. Ez da, nire bizitzaz da hain Instagrama hablea, eta hain blogea hablea. No, txika, ez lo que hay, Berezik naiz ikasle pixu baten partekatu ditela gainea, Bilbon ikasten egin naiz, ez daukat bizitza batela super. Orduan bai. Eta listo. Basikamente hoi arpidetzeko eta babes asko emateko, komentatzeko zer gauza, libre sentitzeko komentatzeko. Eta hoxe. Eta gero eta itzin egin nun, que kaotiko parte hau, en fin. Itzen egin nun, atzo TikTok, TikTok baita daukat jarraitu hortikan, bale? Eta egon nun TikTok bat, estanteko babesa jaso una baita, 14.000 ikusten dio lauzkaia, uste behatzen bidea jartzeak daola, eta bastanteko babesa jasoet. Así que nuen azaltzera eta baita kasua. Ikusten nun TikToker bat, esatezula, neskak, emakumek, guapago daudela makietu gabe baino. Ni piztu nintzen, sutu nintzen, eta erantzun nio. Eta, esaten nun gauza bakarra zen, iritzaien emakumek makillatuta askoz guapago daudela, daukatelako edertasun kanon bat sartuta, gatik, Photoshopak eragin asko kiu, daukatela emakume bat pixkat idealizatuta burunez. Eta emakumean irudi bat. Eta noski guapago dituko zaila emakume bat, bere akats guztik tapatzirunen, logikoa da. Baina emakume bat ustez guapana da, natural, hau da, bea, danen. Azkenen, makillajea da erraminta bat erabiltzen duna, nahi dunen, ez? Ez da erabiltzen guapago egoteko, edo bai, eta erabiltzen dunak oso ondo eskerrik asko, oso ondo, aurrea, ez daukat ezer horren kontra. Baina, aurrek ez duzen nahi, makillatu guapak ez daudenik, edo guapago ez daudenik, zin. Daude batzuk makillatzearen, asko zukerra daudela. De por si, sin más, bakoitzaren egiteko, baina ez diala makillatzen guapago egoteko, edo bai, baina ez da helburua hori. Eta ez diala makillatzen da gizon antzako, eta egon batzuk bai makillatzea. Baina gehiengoa ez da makillatzen zurtzako
pitodun gizon cis heterosexual sentitzen, ez dira makiatzen zutzako. Orduan ba, pena bat. Eta hoxe izaten TikToken. Eta gauzen zuen, eski ordu betetia errespetu bat zor diegu, ze esatean makiatu gabe guapago dagoela, gero ordu bete pasatzen makiatzen, a ber, cariño, pues hoy. Osa, eski ez dazutako makiatu nahi dulako, eta noskiko ala guapago makiatuta, egon baldin bat ordu bete, edo ez. Baina eski ez dijo hortikan pointa, esplikatzen naiz. Orduan, simplemente, hoi. Eta askotan zaten gauza bat da nire ingurutan, ojala mutiak tardatu, emakumek tardatzuena, makiatzen o prestatzen farrako. Ze beti esatea, joder, eske emakumek asako tardatu, bakitze. Ojala mutiak tardatuen beste behar, exigitu mutiai, gizarte bezala prestatzea. Ze batzuk benetan atetzia farra, sobakin, usai batekin. Bizar batzukin, bizar batzukin. Ezakit. Eta hori, emakumek azken esat da, TikTokan bukaren esatea garrantzitsuna dala. Emakume guapago goian makiajekin gabe, ezakit. Baina gizonak, hau itxita zaudete guapísimos denak. Así que hoi, jarriko ditut, lekak eta patatak emataz gartela. Ego uste jarriko ditut ja. Kosaldukot, bizarra moztukot, dutxezuko naiz, jantziko naiz, eta manifagoaz. Ze gaur grebaguna, martxoko gehi ikasleok kalera. Ja txaldea da, goitzen manifan egon geha, gerukidu bilera, bazkaldu bet, pixkat botate honez, eta goengoaz basaturia ikustea, barakaldo antzokia, así que, hoxe. Eta gero, pues, a ver, deustun ze panorama, ze plan dokoen jendeak. Así que, igualen kanpoan joan birindatzea, porque gogaukat, así que, oain dik ordu bete falta da. Igual kanpoan joan birindatzea, nezakit ikusiko zuen. Más arriba. ¡Ya está! ¡Joder! Bergatik. Goize Jon. Gaur ez ditut ezer izen. Bueno, argi gehiago katen nintzen gozuet. Bueno, kaixo. Jarri aurkituet. Gaur ez ditut ezer izen, así que bueno. Klipen bat daukatela gaurko, así que lehenago jarriko nahi duen, así que gozuna simplemente egun esplikatu. Hortzirala daia, goizen klase ukiet filosofia lehenengo, ez dizkigu azterketak. Gero ukiet klasiko, gero repertorio klasiko baita, diala repertorio klasiko guk dia dauzkaten bideok, asari ikusiko zen dituzten. Niri ernekin portekitan eta gero kanto. Grabatu dela, baina ez dut jarriko nire besten bideoek sentitzen. Eta hori gazten bezala, atzamente gako esautzen ditun basazuria ikustetik bueltan, ditu lintajak hauen, eta
bazkaldu ditut. Eta korreka busartuet, 3:30 abitu naiz etxetik, oza, 3:30 atenez klasetik, 3:30 abitu naiz etxetikan, laguetan hartu dut busa, etorri naiz Tolosa, eta, kalo, horreko hasten nintzen duten ikusi, ze, behizan bajo nintzen, baino, nik berez, udaberrin irakaslea naiz, beste neska batekin, nerekin irakaslea naiz. Dauzkat 2010ko 10 ikasle, eta, pues gaur klase mandeu, 6:00 zortzita zuzenen, eta gero berez eukitze dugu gure ensaioa, udaberriko taldekidek, baina gaur egun berezi izan da. Eta ez dugu ensaio bat ez dukidu bilera, hilabetero ite duela bilera bat, eta bilero eukideu. Eta aparte, haituga prestatzen, nara ikusitu zuen koltsoiak, haituga prestatzen zehazte burontan, bueno, jamen daude, gauko ordu batak dira. Así que ya Tolosan daude. Torria Bartzelonako talde bat, Baez de Baston, oso gauzu zen gau. Bihar entzongo ez behi esaten da, no zen zueto beto. Baina jo bregat inguruko dantza talde bat etorria, hartu burontan Tolosa, eta horrela gogoko jungo geha, udaberriko jungo geha, behien herria. Eta hori ditu gapezaten pixka behien lotokia eta hola. Eta dekusi zuen lotokia, eta bertan indu bilera, hilabeteko bilera, eta gero horra faldu dugu bukadillo bat. Eta gero ja ongi etorri egin dugu, harrera egin dugu, eta ja utzitu lotan, eta ja etxe etorri geha. Eta hori, orduan bihar daukagu potentea, goizen kalejira daukagu behiekin Tolosan zehar, gero azkaria, gero etxeranga dauz, gainera berraderi dala azken beherapenak eta temporal aldaketa da nezoen, kalea tatzitu erropak, eta hola, dena juntatzago zen, gero bazkalduko dugu batea behiekin, 50 pertsonen buru geha, izango kaos bat, eta gero txaranga dao, eta gero, suposatzen eta faldu, farra, eta jongo ikusten pixkat sobrera martxa jongo asuntoa. Baina hori da plana, haber ze grabatzaukaten ez ere, ze, klaro, dantzien behar orduan ez dintzen grabatu dena. Grabatuko izut igual ketze digu izmi bat, ezakit, segun biharko nire gogok. Eta hori, baina hori gaur zetu ez eritzein, hasi ki hori pixka txapita sartu izuet. 4 minutu, bueno, ez asko. Eta hori, haber bihar zamuz, eta ez tegura zamuz bertzen nokein gaur, ez gira askoen behiekin, baina bueno, hoxe. Bueno, ja, horta gabezuta dutxuta ala, indetermikoa jantzizu egantzea eta eskandero kuadraduna, noizko galtzak, eta dantzarako prest. Así que joan naiz esaten, jantzeko ditut gero, eskandero kuadraduna, zapi portugosa, txapela eta berkak, artizko batzerdekin. Bueno, jain deu, kalejira, pena bat euria ziula eta azkenen aterpe bilatole bilega eta geldialdi luze gokin diteu aterpetan, baina bueno, ondo, dantzatu deu, bai ere, joe, kriston dantza festa indu, oso motio duta etorria, así que super ondo. Dia San Clement de Llobregateko, justet. Baez de Baston, zogozu zen. Idatzeko izuetola, benolean, eta oso guai, oan ja behi jondi dutxatzea eta gure bai, bakoitza bere txakundu dutxatzea eta barrak, eta mazkaria dako, así que, bueno, hoxe.
pizza daunen, eta ez zuen gustatzen ardun, algun dira jarritu zunen. Eta janaria... Apa, Lizardi! Niño bete baldin bada gelditu. Gelditu esan dizut? Ja, gelditua. Ya está. Ondo bizu. Ez da jaten, esnea. Ez da jaten esnea kubritzea. Baina zu, giratu. Bueno, ja igandea. Atzo pixkat, faldu eta gero etala, farnetaine pixkat, bostak arte. Eta, oain ja, bueltak amanik. Berritze bera baz, kale, estorpadak ikustea batelak gaudela, ustez. Así que, a ver, ez dugu, baina gero ja Bartzelonako pai joaz. Bueno, ez ja Bartzelonakok, San Clemente jobera gateko dudea. Eta hoxe, gogo naiz kontatzen ari zauz, bihar daukat azterketa bat. Errepertorio klasikokoa eta ez naiz hasi ikasten. Así que igual atxaldea pixkat ikasten pasa bat. Bueno, ikusiko dugu. Bai. Kaixo, bueno, ja, gaua da, gaueko 11 inguru dira, Bilboa jatu naiz. Eta, bueno, gaur ez ditut asko hitzein, eta ez dut asko grabatu zeske, literalmente ez dut ezerin. Bazoaz, ale. Eta, oi, ez dut gara gauz asko ikin, hasi que, bueno, esan eta azkeneko biologak ez ditut agurtu, soaiti mezu bat jartzen hon. Bueno, erakiet blog ontan agurtzea sikiera. Así que hoxe, honen jo blog hau, sentitzet blog bastante sosoa dela, astontakoa. Horren mazten ez dakit ingoten. Ze, asteare, ez dukotetzen hasten zehar. Eta azte burun si eso igual maskara ikusten hijo, baino ez da ziurarez. Orduan, bueno, ez dakit, jongo naiz ikusten. Eta hoxe, eskerrik asko bideo ikusi duen guztiri baita. Naizta izan bideo oso interesgarria. Eta, basikamente, eskerrik asko arpidetzen izaten guztiri, gustoko ezuela matia zuen guztiri, iruzkin bat ustia zuen guztiri, eskerrik asko benetan. Goatu beste sare soziala baituzkatela, nago Instagramen, isa Twitterren, bastante abandonatu daukatela, baina bueno, TikTok baita dauket, eta berizela gaztean. Eta, uste tiroiek eta YouTube dauzkatela. Así que hoxe, maitasun eskema maita bideo ni, eta zimatze arpidetu goen arte arpidetu gain, eta beste guzti, eskerrik asko beste aste bat ezmena batetikan, eta hemen urrengo aste arte edo urrengo hemendik bi aste arte, ezakit. Jongo gai ikusten agera, bueno, jongo naiz. Eta bestela, pues, niraz gehiago jakine batzeko, beste sare sozial dauzkazue. Eskerrik asko, maite izuet pilo, denai, musu.